Gasolindegiko eraikinaren berreskuratzea. Katuen koloniak kudeatzeko kanpaina. Lekito eta inguruko emakume sortzaile eta ekintzaileen laugarren azokan parte hartzeko oinarriak. Lekitok bere eskaintza aurkeztu du Fiturren. Giro estaliarekin jarraituko dugu iganderarte. Elizatea kalean dagoen gasolindegiko eraikina berreskuratzeko helburuarekin, honen proiektua idazteko lanak adjudikatu dira. Elizateako berrurbanizazioaren laugarren eta azken fasean kokatzen dira lan hauek. Guztira orain arte 578.018.062 euro inbertitu dira auzoaren berrikuntza lanetan. Nazioarteko abanguardia edo arrazionalismo estiloa jarraituz diseinatu zuen eraikina Álvaro Líbano arkitektoak 1962an. Urte horretatik eta 2007 bitartean gasolindegia egon zen bertan. Eraikin hau aproposa ikusten da bertan turismo bulegoa kokatzeko. Lekitoko erdigunetik hurbil, Alde Zaharra, Eliza, Portua edota Hondartza alboan dituen tokia baita. Gaur egun herrietan dauden kaleko katuen koloniak geroz eta handiagoak dira. Baldintza desegokietan aurkitzen dira eta hauei ematen zaien janariak kaleetan zehar sakabanatuta amaitzen du. Are gehiago, katuentzako osasuntsua ez den janaria ematen zaie askotan. Egoera hau hobetzeko asmoz, duela hilabete batzuetatik, kaleko katuen koloniak egoki kudeatzeko kanpaina bat edatuko da, gai honetan aditua den elkarte batekin elkarlanean. Animalia hauen kontrola eta esterilizazio plangintza egin ondoren, otsailean koloniak kokatuta dauden guneak arautuko dira. Koloniak gune jakin batzuetan kontrolatuko dira, katuentzako etxolak jarriz. Guzti honekin, herritar eta katu kolonien arteko bizikidetza hobetzea espero da. Martxoaren 15ean, Lekito eta inguruko emakumeek egiten duten lana ikusarazi eta honi presentzia eta indarra emateko, aurten ere emakume sortzaile eta ekintzaileen azoka antolatuko da. Azoka Lekeitioko plazan ipiniko dugu, gehienez 12 saltoki egongo dira, eta eguraldi ona egotekotan plazan egingo dugu, baina euria edo haizea iragarrita baldin badago, kontxillopean egongo gara. Saltokia ipintzeko, oinarrietan azaltzen diren baldintzak bete beharko dira, eta izena eman. Horretarako epea zabalik egongo da, 2020ko otsailaren 3ko eguerdiko ordubiak arte. Oinarriak eta eskari horria lekeitio.eus webgunean daude. Eskari horria beteta eta eskatutako agiriak Lekitoko udaleko harreran, Gamarra kalea batean, edo emailez lekeitioberdintasuna@gmail.com elbidera idatziz aurkeztu ahalko dira. Aste honetan Fitur nazioarteko turismo azoka ospatzen ari da Madrilen, eta Lekeitioren eskaintza turistikoa aurkeztu da bertan. Hain ospetsua den azoka honek erakusleio paregabea eskaintzen du gure herriaren berezitasunak ezagutzera emateko. Lekito aste santu eta udako denboraldia prestatzen ari da, eta azoka honetan presentzia izatea ezinbestekoa da bisitari berriak erakartzeko. Iaz hasitako Lekitoko digitalizazioaren bigarren fasea gauzatzen ari da orain. Digitalizazio fase honetan besteak beste, talaia, karraitzirla eta itsasargia sartzen dira. Mugikorra erabiliz, QR kodeak irakurri eta leku hauen inguruko informazioa, argazkiak eta bideoak azalduko dira. Paisaia interpretatu eta Lekitoren inguruko informazio gehigarria jaso ahalko dute bisitariek. Zinemazaleen elkarteak aurkezten du. Ya es hora de presentarme. Espías con disfraz. Lance Sterling superheroia eta Walker Beckett zientzialaria ia kontrako poloak dira. Lance lasaia eta atsegina da, Walter ez. Baina Walterrek gizatrebetasun falta
asmakizun adimentsuekin konpentsatzen du, Lancek bere misio epikoetan erabiltzen dituen tresna harrigarriak sortuz. Gerta ere kustekabeko bira ematen dutenean, Walterrek eta Lancek elkarrenganako konfiantza eskuratu beharko dute eta taldean lan egiten ikasi. Bestela, mundu guztia egon baitaiteke arriskuan. Sterling, se acabaron las tonterías, ha llegado la hora de dormir. Prefiero mis manos. Quiero que digas, hay una bomba en el Centennial Park. Tienen 30 minutos. Richard Hewell. Richard Hewell 1986ko Atlantako Olinpiar Jokoetako segurtasun zaindaria izan zen. Barruan lehergailuak zituen motxila bat aurkitu zuen eta biktima gehiago ez izatea lortu, leherketa gertatu baino lehenxeago eremua usten lagunduta. Hasiera batean heroi bezala aurkeztua izan zen, bere eskuartzeak biziak salbatu zituelako. Baina gero Hewell lehen susmagarritzat hartua izan zen eta ustezko errudun bezala ikertu zuten. Te quieren colgar el muerto. ¿Preparado para contraatacar? Eguraldia. Gaur goizeko lehen orduetatik zerua estalita geratu da eta euria egin du. Arratsaldean atertzera egin du eta behe-hodeiak gutxitu egin dira. Hego-haizeak arratsalde gauean bolada gogorrak eragin ditu eta temperaturek gora egin dute. Barikuan erdi mailako hodeiak eta goi-hodeiak izango dira gehien bat eta tarteka ugariak izango badira ere ez dute euririk utziko. Ostarteak zabalduko dira noizbehinka. Temperaturak oro har gora egingo du eta hego-haizeari esker ipar partean nabarituko da gehien bat igoera hori. Zapatuan giro motelagoa espero dugu, hodeiak ugarituko dira berriro eta une batzuetan euri pixka bat egin dezake oro har euri txikia. Egunaren lehen zatian haizeak hegoaldetik joko du, baina arratsaldean ahultzera egin eta mendebaldera egingo du. Temperatura maksimoak pare bat gradu jaitsiko dira. Domekan hegoaldeko haizea itzuliko da eta ondorioz temperaturek gora egingo dute gradu pare bat. Zerua garbi agertuko da goizetik eta arratsaldean goi hodeiren bat sar daiteke. Hurrengo asterako hegoaldeko haizeak udaberriko temperaturak ekarriko dizkigu. Beste barik, asteburuaz gozatu eta hurrengo asterarte.